begira jarri nintzen oso urruneko etorkizunera, 21. mendeko, ez dakit, pelikula futurista moduko bat egiten hasi nintzen neure mundu, nere buruan, ez da? Oso urrutirako hausnarketa egin behar genuelakoan. Konturatu gabe, ba, mende honen laurdena ez, baina seirena gutxien ez pasa dela, eta jakin gabe, gaur egun eskura dauzkagun aldagai batzuk izango genituela ekainaren 30 honetan. Enekien adibidez Europa nolako zurrunbiloan murgilduta egongo zen, enekien Espainiako gorteetako hauteskundeak behin egin eta bigarren aldiz egingo zirenik, eta bigarren aldiz egiterakoan ze emaitza izango ziren. Eta esaten dizuet oso urrutira begira jarri nintzen abertzaletasuna 21. mendean zer izan ote zitekeen hausnartzeko garaian eta gaur maikide dauzkadan nei proposatzeko garaian. Duela urte batzuk Pedro Miguel Etxenike fisikariari elkarrizketa bat egin nion eta arek kontatu zidan denbora gutxian gure telefono mugikorretan jakin ahal izango genuela lanerako bidean trafikorik bazegoen edo etzegoen, jakin ahal izango genuela ze temperatura egiten zuen bai Euskal Herrian edo bai munduko beste edozein tokitan, zenbat kaloria erre beharko genituen egun horretan osasuntsu egoteko, eta denbora gutxian nahikoa izango zela listu jantxo bat gure eguneko osasuna zeintzen jakiteko, eta sinistu nion pentsatuz gizon jakintsua zela. Eta lehengo batean beste kontu bat zela eta iragarle lan hori beste gauza batzutarako baliogarria ote zen galdetu nion eta esan zidan ezetz, etzekiela nola asmatu zuen, baina etorkizuna eginaz egiten dela eta asko pentsatuta eta asko eginda egiten dela. Horregatik pentsatu dut interesgarria izango dela hausnarketa hau eta astea 21. mendeko hausnarketarekin 22. mendea iritsi baino lehen agian. Hausnarketa hori egiteko gaur gurekin daude Jule Goikoetxea, Josune Ariztondo eta Ainhoa Etxaide, eta lehenengo tentazioa izan da esatea oso emakume ezagunak direla eta aurkezpenik ere ez dutela behar, baina aurkeztu egingo ditut. Jule Goikoetxea Cambridge eta Euskal Herriko Unibertsitateetan filosofia, kazetaritza eta zientzia politikoak ikasia da, filosofian doktorea, eta Londres, Lancaster eta Edimburgoko ikertzaile elkartua 2007-2010 bitarte. Azken hiru urteetan ikertzaile postdoktorala izan da Cambridgeen eta Kanadako Queen's Unibertsitatean. Euskal Herriko Unibertsitateko zientzia politikoetako irakaslea da eta gobernantza eta ikasketa politikotako masterreko zuzendaria. Eta gaur egun Oxfordeko Unibertsitateko ikerlari akademikoa da eta University of Cambridge Journal of Politicseko editore elkartua besteak. Beste, gauza gehiago ere bada, baina laburtze aldera, oietxek, Jule. Miren Josune Ariztondo Akarregi, ondarrutarra, kimika zientziatan da lizentziatua, giza baliabideen kudeaketan masterra, gaur egun Bilbo 730. Millennium fundazioko zuzendari nagusia da, baina aurretik izan da Bizkaiko Diputazioko Kultura, Euskara, Kirola eta Gazteria diputatua, 2000-2008 bitartean Eusko Alderdi Jeltzalearen Euskadi Buru Batzarreko idazkari orokorra izan zen, 1980-2000 urte artean Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politikarako sailburu ordea, 1985-1986 aldian Eusko Jaurlaritzako AB erakundeko zuzendari nagusia, lauro ikastolako zuzendari ere bai, eta beste kontu asko ere bai, haure laburtuta urten kontua dela dio. Eta Hondarribian jaio zen Ainhoa Etxaide Amorrortu, ikaslea bertzeleak erakundeko kide izan zen, zuzenbidean lizentziatua da, eta Lab Gazteakeko ardura hartu zuen 1987-an. Momentu hartan Nazio Komite kide izatera pasatu zen. 2000. urtean politika sozialetako ardura hartu zuen eta Labeko ejekutiboko kide bilakatu zen. 2008-an Barakaldon egin zen Laben 7. biltzar nagusian idazkari nagusi hautatua izan zen eta ordutik ardura horretan ari da. Eta gaur gurekin behar zuen Elsa Pampara 4. Elsa Pampara 4 Podemos ahalduguko Bizkaiko batzar nagusietako kidea da. Oso interesgarria iruditu zitzaigun berak ere hausnarketa honetan parte hartzea, besteak beste ongi dakizuen bezala azkeneko hauteskunde kanpainan Podemosek patriotismoaz asko hitz egin duelako, patria eta matria bezalako kontzeptuak erabili dituelako,
eta beraiek ze zentzutan esaten dituzten eta nola ulertzen dituzten jakitea interesgarria zelako. Baina gaxotu eginda eta azkeneko momentuan arratsaldeko hirurak buelta hortan abisatu digu ezin zuela bera etorri, ordezkatzea ere zaila zen, izan ere guk eskema baten baitan landu dugu gaurkoa eta orduan ba, ez da gurekin egongo. Gure hasteko gaur on abildutako Julek, Josunek eta Ainoak lehenik 5 minutuko gaiaren kokapen bat egingo dute, bueno, nik galdetu diet zer da zuretzat abertzaletasuna eta zertarako nahi duzu, eta hortik aurrera zenbait galdera eginaz, joango egoera aurrera urratsak emanaz. Espero dut ordubete ingurukoa izango dela gurea, eta hortik aurrera nahi duzuenean zuek ere parte hartzeko aukera izango duzuela, guztira ordu terdi osatu arte edo. Beraz, Jule, iruditzen bat zaizu zer horri hasita, ba hori, pentsatu genuen lehenengo galdera horri erantzuiozu. Oso ondo, kaixo, arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Lehen galdera hori izan, zer da zuretzat abertzaletasuna eta zertarako nahi duzu. Orduan, hasi baino lehen zuzenean esanez zer dan niretzako, ze igual horrek ez du horren beste garrantzirik, lehenengo nahiko nuke esan, nik abertzaletasuna eta nazionalismoa sinonimotzat erabiltzen ditudala normalean, ez baldin bada problematizatzeko terminoak, eta, bueno, zentzurretan mugimendu politiko bezala definitzen dut nazionalismoa edo abertzaletasuna, nazioa sortzeko mugimendu politikoa hain zuzen ere, bai? Beru objektu sozial hori sortzeko mugimendu politikoa. Zentzurretan badakizute, irautz frantsesarekin, suposatzen dut igual hau goizean edo aurreko egunetan jarri dela mai gainean, irautzar frantses irautzakin eta industrializazioarekin gero zabaldu eta garatuko den mugimendu politikoa da, eta zentzurretan ezkertiarra edo kontserbadorea edo neoliberala edo fascista edo danalakoa izan daiteke, bai, ez da ardatzoietan, hau da, zinda aurre ikusi, zenolako norabideak hartuko dituen. Zentzuretan, bi eskola nagusi daude, gehiago daitezke, baina nagusienak eta ezagunenak, eta da, alde batetikan nazionalismo ikasketak era historikoan egiten dituen eskolak, bai, hau da, nazionalismoaren historia pixka jorratzen duen eskola, eta gero bestetik zuzenbidetik jorratzen den nazionalismo hori. Bai, hau da, nazioaren eskubideak ditu, ez ditu eskubideak, hor sartzen da autodeterminazio eskubidearen edo erabakitze eskubidearen inguruko eztabaida guzti hori. Bai, eskola horrek jorratzen du. Zentzu horretan, akademian edo unibertsitatean oso murritza da, esango genuke, eta beste gai batzuekin konparatuta, edo sozialismoa, edo marxismoa, edo dana dalakoa, nahiko kaskarra, nire ikuspuntotik nazionalismoaren inguruan esan den guztia, beti alderaketa batean, bai nazionalismo historikoak, bai zuzenbidetik nola jorratzen den. Uste dut ez degula oroar asmatzen oso ondo nazionalismoa, esango genuke, distantzia batekin teorizatzen, bai, edo hortaz distantzia batekin, edo distantzia gehiagorekin, ze, bueno, beti ezin da distantzia absoluturik eduki, ez, baina uste dut oso teoria gaizki edo kaskarki esan bezala garatutako teoriak direla hor daudenak. Ni, printzipioz, filosofia politikotik nator, orduan, zentzu horretan, abertzaletasuna edo nazionalismoa zertarako, ba, helburu politikoak lortzeko, ez, nik horrela enmarkatzen dut asuntoa edo nazionalismoaren inguruko egiten dituan ikerketak. Bai, zenolako kategoriak erabiltzen dituen nazionalismo zehatz batek, zenolako koiunturan, ez, eta orduan, eta zeren, eta zenolako helburuak dituen, ze ideologia guztiak, marxismoa, eta abar, helburu zehatz batzuek lortzeko sortzen dira, bai, antagonismoan sortutako zeak gatazka baten ondorioz, eta beraz, momentuan helburu konkretu batzuk lortzeko martxan jartzen diren esango genuke mugimenduak edo teorizazioak dira. Horregatik, zentzu horretan, askotan hitz egin dugu honi buruz, existentzia sozialaren erregimena eta nazioa, nazioak existentzia soziala dute, bai zenolako existentzia dute nazioak, galdera horrekin, edo galdera hori kontuan hartuta erantzun beharko genuke zertarako hori, bai, orduan, kontutan eduki erregimen hau, bi ardatz, ez, beti hartu beharko genituzke kontuan, hau da, normalean esan bezala zerbaiten kontra, eta beraz nazionalismoa sortzen da bai bizirauteko, hau da, helburu politikoa zentzuretan izango zateke bizirauteko, komunitate politiko batek ez desagertzeko. Eta pixkat areago junda, eta gaur egun behar bada, horretarako izan daiteke, baina baitaren oski zabaltzeko, hau da, nazionalismo frantziarrak, eta beste bat, espainiarrak adiz, zabaltzeko helburua izan dute, bai, hau da, imperioaren garapenerako. Zentzu horretan, bai, uste detela azimarratu behar dela, zertarako horretan ezin degula ahaztu komunitate politiko baten biziraupenerako dela.
zentzu horretan bai abertzaletasuna, bai nazionalismoa, bere tendentzia guztietan, eta uste hori ez degula aztu behar, bai? Eta zentzu horretan noski bizirauteko era desberdinak daudenez, ba, nazionalismo desberdinak egongo dira, edo abertzaletasun desberdinak, orduan kontua niretzako nik esan dezaket, bueno, ba, niretzako nazionalismoa edo danadalakoa, esango nuke da kategoria multzo bat zertarako ez desagertzeko, bai, euskaldun moduan, eta baitaren noski kapitalak, hau da, kapital simbolikoa, kulturala, ekonomikoa, hobeto birbanatzeko. Bai, niretzako biziraupenaren prozedura edukiarekin ere dihoa, bai, niretzako biziraupenak esan nahi du duintasunez bizirautzea, eta beraz niretzako kapitalen berdi, esango nuke, birbanak eta zea horretan egon litzateke, bai, hau da, edukia, edo nazionalismo zehatz baten edukia izango litzateke. Hala ere, esan bezala, bon, askotan utxala da, bai, ze nazionalista hemen jende guztia da, normalean jendeak bere herriaren alde egiten du, berdin du, ze termino erabiltzen dituen, eta horretik nahi sartuko patriota edo nazionalista edo dana dalakoa, bai, normalean zu bizizean herrian, bueno, ba, defendatzen duzu, bai, ze ondo bizi nahi duzu, oroar. Orduan, bueno, zentzu horretan askotan utxala da, bai, Podemosekoak izan daitezke espainiar nazionalistak, eta hemengoak, ba, euskal nazionalistak dana dalakoa, baina zena nazionalismoa hor dago, bai, gure garaiko, esango nuke, mantra badalako eta oinarria badalako, konstituzio guztiak oinarritzen dira gaur egun, bai nazio edo komunitate politiko batean. Beraz, zentzu horretan, askotan horregatik nik ere ez erabiltzen, ze nazionalistak danok gara, bai, orduan askotan ez nazionalista, nazionalista, bai, abertzaletasuna zertarako, nik hor azpimarratuko nuke kontuan izanik bakoitzak bere helburuak dituela, bai zerbaitetarako izan behar duela. Erantzun baino zertarako zehazki, nik gainetik esan dut, gero igual sakonduko dugu, nik bai azpimarratu nahi dela, eta hori bai dela filosofia politikotik eta estrategia politikotik, hemen elkarrekin doaz, eta da zerbaitetarako balio behar duela abertzaletasunak. Orduan, erabaki dezala jendeak, kolektiboki, zertarako nahi duen, eta zehaztapen horretan egin dezagun aurrera, zehaztapen horretan aurrera egiten ez baldin badugu, gero ere ez dakigu zer daukagu aman komunean. Bai, orduan, astea askotan, etxea, teiatutik, esan ez ez, danak aman komunean hau daukagu, goazen ekitera, ez barkatu, ez dakigu nahi indikan osondo zer daukagun aman komunean, orduan, ikus dezagun zer nahi dugun, bai, sujetu kolektibo guzti horiek zer nahi dugun, eta hortikan aurrera jarriko ditu gauzak aman komunean, ez? Esan ordez, ez, bueno, hori gero sartuko geha, ez sujetua ezin da fragmentatu, eta danok sujetu independentista unibertsal bat osatu behar dugu, bueno, horretarako asko falta da, asteko zakegulako ze sujetu partikular dauzkagun, bai, herri honetan, eta gainera sujetu partikularretatik egiten delako konfrontazioa, hori gero sartuko gera suposatzen dut, baina behintzat hor azpimarratu zerbaitetarako izan behar duela, eta desde luego nik zerbaitetarako hori lotzen detela beti helburu politikoekin, bai, hau da, ongizatea, edo gana alakoa, eta bakoitzak uler dezala ongizatea zer den, ez? Baina hori, zertarako, zerbaitetarako. Josun Ariztondo, zer da zuretzat, abertzaletasuna, eta bai, jatorrizko definiziotik zenbat aldendu daiteke zure ustez 21. mendeko abertzaletasuna? Bueno, arratsalde guztioi, eta eskerrik asko. Nik esperientzia pertsonalitik formulatutako erantzuna, nahi izan duzat bilatu kaldera bikoitz horri, zer den niretzat abertzaletasuna eta zertarako nahi dudan abertzaletasuna. Nik abertzaletasuna eta nik ere Julek bezala ez ditut bereizten abertzaletasuna eta nazionalismoa, oroar erdera hitz egiten dudanean nazionalista esaten dut eta euskera hitz egiten dudanean abertzale esaten dut, normalean behintzat. Dana dela, niretzako abertzaletasuna nazio, euskal nazio, kasu honetan euskal nazioarekin lotutako kontzeptu gizako elementua da. Labur esan da, euskal nazio eraikuntzarako barneratua dudan edo lotura, edo konpromisoa, edo bizitzeko modua esango nuke. Kontua da, abertzaletasuna nola bizi dugun gutako bakoitzak, nola ezagutzen dugun geure burua abertzale, 21. mende globalizatuan, eta ondorioz, segun eta nola ezagutzen dugun, nola jarduten dugun gutako bakoitzak gure ikuspegitik, gizarte gintzan edota politika gintzan. Gauza biak bere izina izan ditut uste dudalako abertzaletasuna eta bestelako ideologia batzuk ere, eta beste guztia seguruenik, bai gizarte gintzan elikatu edo egikaritu daitekezela, eta baita ere politika gintzan naiz eta ez dauden hola zeharo banatuta, baina uste dut ezberdinatirela. Nazio eraikuntza beste alde batetik kontzeptu dinamikoa dela uste dut, historian zehar egoera soziopolitiko bakoitzean eta kultura edo ideologia politikoen arabera berdefinitzen, aldatzen, egokitzen joan dena eta momentu honetan ere doana. Eta dinamikoa denez, eta behar bada nire
kultura politikotik hurbilago dagoelako, lagintxo bat ekarri dut sasoian sasoiko ikuspegi euskal abertzale ikuspegien batzuk aipatzearen. 1922an, esate baterako, Euskal Konfederazioa berreraikitzea da helburua, lurralde bakotxaren autonomia urratu barik. 1930, zortzi urte pasatu dira, beste esaldi bat, kasu honetan gainera, eta Donostian gaudenez, Engrazio Arantzadik idatzitakoa. Europar Batasuna bilatu behar dugu, etzegoen, Europar Batasunik oraindik. Europako Estatu Batuak, uste esan orduan edo uste zuten abertzale batzuk edo behintzat kizkitzak, Europako Estatu Batuak geratzen direnean, orain baino zailagoa izango da minoriak eta mendean hartuta dauden herriak edo nazionalitateak zauritzea edo kolpatzea. Horixe uste zuen berak, 1930an. 1988an, beste lagin bat. Euskal nazioa gizako ezioa da, balio kategoria bertsuen elkar ezagutzea, eta bereziki erkidego gisa aurre egitea etorkizunean, izan edo ez izan erabakiko duten erronke. 2016an, beste definizio bat, edo beste esaldi bat, edo beste abertzale izateko modu bat adiraztearen, gaur egun nazio eraikuntzaren ikuspegi dinamiko eta berritzailearen aldeko apostua egiten duenak, ezinbestekoa du erabakitzeko eskubidearen instituzionalizatze eraginkorraren alde jardutea. Eta horretarako baldintza politiko eta sozialak sortzen saiatzea hartu helburu estrategikotzat. Halere, eta esan duan bezalaxe, hainbat dira abertzale edo eta subirautza zaleak nazioa ulertzeko eta irudikatzeko moduetan batabesterengandik oso desberdinak eta batzuetan aurkakoak ere ematen dutenak. Modu desberdin horiek, hala ere, politikagintza eta gizartegintza errealetan islatzen direla uste dut, proiektu abertzaletan ere, beste proiektu politikoetan bezalaxe, eta baita ere gizarte proiektuetan bezalaxe, edukia, zer eta prozedura zelan biak direlako batabestearen alboan doazenak, koherenteki egin edo ez neurtuko gaituztelako, bai gizartegintzan ikusten gaituztenek eta baita ere politikagintzan ikusten gaituztenek. Hala ere, nazio eraikuntzaren oinarria nire ustez gaur eta hemen bakarra da, demokrazia da, bere zentzurik zabalenean eta bateragarrienean hartuta. Esan nahi dut horrekin, Euskal gizartea ari garenez edo Euskal abertzaletasuna ari garenez, Euskal gizartearen nahia eta erabakiaren ganako errespetu eraginkorra. Errespetu eraginkorra esan nahi dudana da, horren ondorioarekin koherente jokatzea. Horixe da niretzako errespetu eraginkorra, ez bakarrik esatea onartzen dut, ez? Errespetu eraginkorra, baldintza edo osagai bi barne izango dituena. Gizabanakoen eskubideen errespetua, gehiengoaren erabakiaren aitortza eta gutxienekoen eskubideen babesa. Hala ere, eta hau esan da, idea desberdina taude, ikuspegi desberdina taude abertzaletasuna bizitzeko, eta agian sekretua ados jartzean dagoela uste dut nik, gauden lekutik zerumuga edo helburu nagusira ailegatzeko urrengo urratza erabakitzeko orduan ados jartzean alegia. Eta jakiteko edo erakusteko zer esan nahi dudan, badaude gure herrian nire ustez ados aspaldi, ados jarritako gai oso nagusiak, esate baterako, hezkuntza sistema, esate baterako, euskeraren legea, esate baterako, herri aginteen zaregintza. Implizituan daudela esango nuke, naiz eta desberdintasunak egon, baina oinarrian euskal hezkuntza sistema daukaguna ez dugu kolokan jartzen, kanpotik erasoak beste gauza bada horren gainean eztabaidatzea, baina A, B eta D ereduak eukitea, edo zare, ikastetxe zarea onartzea, ikastolen fenomenoa bera oso adostasun implizitotik, inoiz ez dakite esplizitatu den, baina alako adostasun implizitotik datorren hezkuntza zare importante bada, eta hori esan da, ez dakit denporari taukadan, zertarako nahi dudan, zertarako hobeto bizitzeko. Ni neu, baina ez ni neu bakarri. Nire ustez eskubideak bakarkakoa tira eta baita ere komunitarioak, eta uste dut eskubide bakarkakoak eta komunitarioak betetzeko orduan edo egiteko orduan, hobeto bermatu daitekezela gure, edo nire kasuan mintzat, nire parte hartze zuzenarekin.
Euskal Erkidegoari edo gizarteari zor jakozan identitate edo nortasun eskubideak hartzen ditut alde batetik, naiz eta besteekin baterare badoazen, baina nolabait azalpenerako banatzearen hizkuntza, kultura, hezkuntza, endografia, lurraldea eta bar, eta beste alde batetik Euskal Erkidegoari, beste edozein erkidegori bezalaxe, zor zaizkion beste eskubide batzuk, askatasunarena, osasunarena, kalitatezko enpleguarena, giza kohesioarena eta bar. Nik uste dut, guk erkidego moduan parte zuzena hartuta, beraz, nazioa lortuta, hobeto, bermatu, ko genitxuzkeela eskubide hauek. Dana dela, eta uste dut, Europa berritxu bat lortuko bagendu, oraingo Europa ez dut askori izakula gustatzen, eta Europar marko horrek jokatu lezakela orain jokatzen ez duen beste paper bat. Dana dela, eta hori zergatik pentsatzen dut, ametxetan nabilelako ez dut uste bakarrik. Hori pentsatzen dut, orain arte ere, beste modu batetara jokatu dugunean, beste parametro batzuetan mugitzen garela, eta hainbat elementuetan, naiz eta arazo asko daukagun, Europako beste lurralde batzuetatik hurbilago gaudela ongizatean, ba, Espainiako ingaldi baino. Nire ustez, horren arrazoiak irudira, tarotxekin amaitzen dut, batetik Euskal Gizartearen bizitasuna eta antolakuntzarako gaitasuna, uste dut benetan, Euskal Gizarteak daukala inguruari begiratuta askoz bizitasun gehiago, horretxegatik uste dut izan garela gai erronka askori aurre egiteko, ez nabil oraingoaz, baizik eta historian zehar. Gizartean dauden ideologia eta proiektu politiko desberdin arteko akordio estrategiko implizitoak daude eta egon dira bintzat herri honetan, hezkuntza ereduak, osasun sistema, gizarte ongizatearen lehentasunak eta bar, eta Euskal Alderdi Jeltzalearen lidergoa. Ordena hori izango litzateke niretzat, eta uste dut beste elementu asko ere egongo direla, baina horri ikuste dut badirela. Ainhoa Etxeide, zuek une honetan LAB sindikatuan krisi ekonomiko larri batean murgildurik etorkizuna irudikatzeko sekulako erronka egiten ari zarete, bai sindikatuaren ikuspuntutik, bai gizarteari eredu berriak emate aldera, eta ausnarketa sakon horretan ze forma hartzen ari da abertzaletasunaren kontzeptu hau? Bai, ba, arratsalde hon guztioi. Bueno, guke birpentsatzen prozesua ireki genuenean, hitz egiten ari gara sindikalismoa berritzeaz, LAB berritzeaz, eta hori izan dadila guk sindikalismoaren berritzeari egiten diogun ekarpena, eta egia esan, abertzaletasunaz ez gara hitz egiten ari, baina abertzaletasuna da eztabaida honi logika, oinarria eta segurazki eztabaidaren emaitza ardaztuko duena. Guk sindikatu abertzale bezala abordatu degulako eztabaida, eta horrek esan nahi du hitz egiten degula Euskal Herrian segertatzen den sindikalismoarekin, Euskal Herri bat eraikitzeko behar degun sindikalismoaz, eta ibilbide propio bat eduki duen sindikalismo batetaz. Beraz, ni ziur nago, gauzak oso gaizki egiten ez baditugu gutxienez, sindikalismoaren krisia errealitate bat da hemen eta Europa osoan, sindikalismoa krisian dago hemen eta estatuan, baina ziur nago sindikatu abertzale izateak emaitza oso bestelakoak emango dituela gure sindikalismo eredu berrian, eta batez ere emaitza guztiz desberdina edukiko duela langilei egiten diogun alternatiba horretan, ez? Beraz, bada funtsa. Ni beti esan dut da funtsa. Bizkaz hartuta zer da zer da abertzaletasuna eta zertarako? Nik ez dut erantzun borobil bat emango. Gogoeta batzuk egingo ditut abertzaletasunaren inguruan, 5 minututan titularrak emanez, garatzea nahi baduzue, ba ondoren, baina garagardoak ziurtatzen dituenekin, eta igual gauza batzuetan bizka provokatiboa izan daiteke, baina bueno, ez da polemizatzeko. Zer da abertzaletasuna edo abertzale izate? Nin nire ikuspegitik bada aberriarekin lotura bat, bada kontzientzia politiko bat, Euskal Herritar eta abertzale izatea nire ustez herriaren eta Euskal Herriaren kontzientzia hori da, ez? Emakume eta feminista izatea bezala, bada ukazioaren kontzientzia bat, bada urrats bat, Euskal Herritarra, pues, basara, jaiotzen zarelako, abertzarea zara urrats hori ematen duzulako, eta nire ustez, orain arte izan da, ere independentismoaren sujeto nagusia.
Nik momentu honetan abertzaletasuna ikusten dut transizio batean eta nortasun krisi batekin dagoen sujeto bezala. Batetik lotura hori, bai, herriarekin lotura, historikoki oso identitarioa izan delako, hizkuntza, kultura, nazioa, historia izan da lotu gaituena, ez? Edo lotura hori sortzen duenak. Eta errealitate bat da, aldagai guzti horiek, edo arrazoi guzti horiek, balioa galtzen ari direla gure jendartean. Momentu honetan, gure jendartea ardazten duena barkatu, eta balio duena da ekonomia. Da, zer da balio duena? Posizio sozial bat edukitzea. Zer da balio duena? Kontsumitzeko gaitasuna edukitzea. Zeintzu dire premiak? Behar dituzun zerbitzuetara iristea. Premia da ondo bizitzeko etxe bizitza bat edukitzea, premia da, bai, bizi proiektu bat aurrera ateratzeko, eta premia horien atzean, beraz, badaude baldintza material batzuk. Eta baldintza material horiek gainera okertzen ari dira. Beraz, zer da balio duena, zer da premia duena, eta zer da garrantzia duena, ekonomikoa da. Ez da, identitarioa orduan. Eta beraz, lotura sortzen duena, da hori asetzen duena. Bai, eta hori ez da, guk aberri bezala ulertu duguna. Nere ustez hori gogoeta bezala, ekonomia da ardatza. Bigarrena, abertzaletasunak bere mugak ere erakutsi dituelako independentismoaren bidean, ez? Osea, lotura identitario hori askotan izan du da, bertan jaiotza, osea, badago arazo demografiko bat, independentziara, abertzale independentismora, abertzaleak izanez iristen bagara, abertzaleak izan behar gara gehiengoak. Eta abertzaletasun hori lotura jaioterriak edo ematen badizu demografikoki Euskal Herria txikia da, osea sujetoak ez da behar bezala, ez dauka, ez da zabaltzen guk behar deguna hainbeste. Bai, lotura horretara jotzen badugu. Eta gero gainera, nire ustez badago, zabaltzea saia bada, transmititzea eta erreproduzitzea ere saia bada. Ez, bakeroz eta gizarte uniformizatzaileago batean ari garelako eta identitate propioak asko defendatu eta garatu egin behar direlako. Ez? Beraz, lotura hori edo lotu gaituen gauza horiek balioak entzen dute, zabaltzea zaila da. Baina gainera, iduritzen zait, sartu garela eztabaida batean, guztiz beharrezkoa dana, abertzaletasuna, biluztu egin behar dugu berriro eren jantzitzeko, dituen muga horiek gainditu ahal izateko, eta prozesu horretan, badakigu zer izan garen, bilatzen ari gara zer izan nahi dugun, beraz tartean oraindik ez dakigu nolakoak izan behar garen. Bai, eta bagaude momentu batean, bai, bidea topatzen, eztabaida ireki batekin, berriro diot, guztiz beharrezkoa, ba nik hor ikusten ditut, kezkagarriak diren bi elemento, identitarioa relativizatzea, identitarioa dan asko entzuten dugu, ez? Ezke abertzaleak sozialari eman behar zaio garrantzi gehiago, ni horrekin, oza, sindikalista naiz, sindikatu naiz, klase borroka eginten nire bizitza guztia, noski daukala, baina ez da egia abertzaleak sozialari garrantzirik eman ez diogunez. Bi proiektu abertzale daude eta bi proiektu ekonomiko oso jakinak dituzte. Beste gauza bat da abertzaletasunaren bilakera nun kokatu dugun. Baina proiektu ekonomikoak eta esto sozialak badaude, ez? Eta gero bigarrena, nire ustez, esatea ekonomia sozialak eta dauka garrantzia, etxekalte egiten ari gara, porque gure nortasun ikurra diren gauza identitario horiek txikitzen ari dira. Hizkuntza, euskera, relativizatu beharko da agian. Ez dugu orain dikan irabazi, ezin dugu orain errelativizatu. Beste gauza bat da, ze hizkuntzarekin, bai, hizkuntza nola erabiliko dugu gure eremua handitzeko. Borroka horretan aurrera egiteko, bai. Orduan gaude transizio batean, testinguru oso bortitz batean, bai, eta nire ustez egiten ari den eztabaida honek eraman behar gaitu, ba, hor ditugun korapilo horiek askatzera. Beti ere,
lotura berriak eraikiz Euskal Herriarekin. Ustez hori izan behar da helburuetako bat. Eta bukatuko dut, zertarako abertzaletasuna? Ni, eta benetan diot, nik klase borroka egiten dut eta horretara dedikatzen naiz, baina nik abertzaletasuna nahi dut identitate bat edukitzeko. Globalizazio kapitalista baten erdian, ni identitate bat eduki nahi dut. Eta esaten denean, igual, abertzale izateari utzi, ni nortasunean ez naiz geldituko, ezke gauza bat eta bestea ez dut uste nik elkar joka aritu behar direnik. Eta bigarrena, abertzaletasuna zertarako Euskal Herriari proiektu bat eskaintzeko. Berriro diot, guk ez dugu abertzaleentzat bakarrik proiektu bat egingo, eta proiektu hori ezinezkoa da abertzaleen artean bakarrik egitea. Baina ni Euskal Estatu bat sortzeko derrigorrezkoa eta funtsezkoa iduritzen zait abertzaleak egitea. Bestela, estatu bat sortu daiteke, baina estatu horiek ja sortuak daude. Euskal estatu bat da sortu behar dena. Eta oso garrantzitsua iduritzen zait euskal termino hori. Lehenengo, sujetua egiten dulako, baina bestea, ezaugarriak ere finkatzen dituelako. Eta gure historian oinarritutako elementuak finkatzen dituelako. Eta nik beti jartzen eta adibide bat. Euskal, lan harremanetarako bide esparru propio bat, esaten baduzu, egia da, erkidegoi, bai, balio zaiona, euskal esaten baduzu, hitzarmen batzuk ditu, eduki batzuekin, gureak izan direnak, guk borrokatu ditugunak, euskerak leku bat izango du, propioak agian ez dauka, baina euskal esparru bat bada, euskerak lekua edukiko du, bestela ez dauka logikarik, bai. Orduan ez da berdin esatea, estatu bat nahi dugu edo euskal estatu bat nahi dugu, ez? Orduan nik abertzaletasuna, lehenik eta behin identitate bat edukitzeko, eta bestea proiektu bat eskainial izateko Euskal Herriari. Gauza asko esan dituzue, eta gian zeuen artean ere nabardurak egin nahi dizkiozue albokoari, edo zein kasutan pixkanaka beste elementu batzuk mahai gainera sartzen hasteko, nik aldetuko nizkizueke, dagoeneko aipatuta eta bakoitzak bere kasa esandako hainbat pixka bat ordenean jartze aldera, zeintzuk diren zuen ustez, 21. mendeko abertzaletasunaren ardatz egituratzaileak izan daitezkeenak. Nik abertzaletasunarekin jarraitu baino lehen erantzun nahi dut. Erantzun. Bueno, erantzun baino, esan dut, ja ez da bai da hasi. Ze askotan, eta importante iruditzen zaiz, ze diferentzia dira, eta nik uste dut mai gainean jarri behar direla diferentziak, eta askotan ez deusestatzeko, ez, baizik, eta esan bezala nolako artikulazioak egingo diren zehazteko. Ze askotan esaten da, abertzaletasuna nahi dugu hobeto bizitzeko, ez? Baina hobeto bizitzeko abertzaletasuna ez da behar, estatua behar da, esan ez, baina zuk esan dezu, baina esaten da, ora, ez da zuk esan dezulako, ez baizik, eta daukagulako arazo bat, eta da, bueno, arazo, bentsat, estatu bat nahi dugun ontzat, eta da, ka, abertzaletasunaren barruan batzuk ez dira independentistak. Eta orduan egia da hor balioak ere lehen hitz egin duen esan duena Ainhoa, balioiek aldatzen doaz, bueno, horregatik batzuentzako balio askoz ere handiago dauka igual euskera, naiz eta estatu berdinean jarraitu, Espainian eta Frantzian, ez, eta beste batzuentzako egitura berri bat nahi dute, ez, eta esan nahi, hor desberdintasuna daudenik, esan nahi etena da nazio eraikuntza hitza ja edukiz bete behar dela, ze nazio eraikuntza ez da estatu gintza. Osa, ez da alabeharrez estatu baten zea, ez, eraikuntza zergatik esan bezala abertzaletasun asko daudelako eta batzuk ez direlako independentistak, ez bakarrik Euskal Herrian, beste leku batzuetan ere, ez. Orduan, esan, nazio eraikuntza gauza bada eta ez dauka gaur egun eduki haundirik erabakimen politikoari dagokionez, eta aldiz estatuarena bai, ez, askotan hitz egiten dugu hori nazioa lortu, baina estatua da lortu nahi duguna, nazioa bagera. Suposatzen da, nazioa bagerala, ez, orduan, behar deguna ez da nazio bat, estatu bat da. Zentzu horretan, ze lehen esan dugu, eta hori konpartitzen dugu, da demokrazia nahi dugu, hobeto bizi nahi dugu. Batzuentzako esan bezala, euskera adibidez ardatza da, ez, esan nahi, orain dikan balio asko daude, amore eman behar ez direnak lortu ez direlako, horien artean ere feminismoarena eta patriarkatuarena, ez, baina kontua da, demokratizazio prozesu bat, edo euskal demokrazia bat eukitzeko, estatu bat behar dela. Ze azkenean, zure burua gobernatzeko komunitate politiko moduan egiturak behar dituzu, egitura publikoak zuk kontrolatzen dituzunak, ez, eta horren hor dago estatuaren kontzeptu hori alabe ezinbestekoa iruditzen zaidana ja abertzaletasunan sartzea. Horregatik askotan niri abertzaletasunaren ardatz egituratzaileak, bueno, niretzako estatua, ez, zentzu horretan, horregatik esaten dut, erabakiak hartzeko ahalmen handiena duen egitura behar dugu, bai, abertzaletasun hori eta beste hainbat ideologia mamitu nahi baditugu, zentzu horretan, eta hor adibidez esaten dugu, ez, estatua behar, adibidez, tipa
ez sinatzeko, ez dezu nazio izan behar, estatu bat eduki behar dezu. Zanet, oso adibide zehatzak dira, eta tipa esinatzeko edo berdin zait, edo euskal eskola publikoa egiteko, zerotik, ez dakit, hogeita bost urte arte, zanet, unibertsitatea barn eta guzti hori, ez? Zanet, hori erabaki materialak dira. Eta horregatik ere, pixkat errazionatu nahi nuen, ekonomiarekin, ekonomia gauza oso identitarioa da, uste dut ez degula banandu behar euskera identitatearekin lotu, eta ekonomia ez, ekonomia da dagoen gauzarik identitarioena, eta orduan uste dut gure identitatearen inguruko kontzeptua aldatzen jun behar degula, eta askoz ere elastikoagoa eta esan bezala estrategikoagoa eginez. Baize, adibidez, Alemaniar estatua da, baina ez daudegun osoa Alemania zer den definitzen. Bai, orduan esan nahet, zer gertatzen da, zergatik, zerk laguntzen du asko honetan, hau da esartzea metafisika hauetan, lurraldeak. Bai, lurralde bat daukagu, kontainer moduko bada, gauza askoz gehiago, baina lurraldeak sartzen ditu gaur askotan, lehen esan bezala, Euskal Herriaren mugak eta Euskal Horren mugak. Bai, lurraldea, ze independizatzen zeanean zegertatzen da, lurralde hoiekiko boterea aldatzen dala eskuz. Eta beraz, lurralde hoietan biziden jendearen zea. Bai, orduan, lurraldeak ematen digu ja nahiko kontainer ez absolutua, bai, ze Euskaldun asko daude Euskal Herritik kanpo, bai, baina, bueno, sanat, ez problematizatzeko denbora osoan Euskal Horrena, ze hortan ez gehiagoz jarriko. Sanat, zer dan Euskal hori edo zer izan beharko lukeen, ez? Baizik eta gutxi. Baina, orduan, estatua lortzeko, ze elementu beharko lirateko. Baina, hor lur, nik hor jokatuko nuke asko ze gehiago jendearen identitateekin, jau da, nola zer ulertzen du jendeak Euskal Herri moduan, eta hor irudikapen desberdin hoiekin jokatuko nuke, asko gainea lurralde nahiko berdinak dira, osea, ez da inor juten Greziara edo Portugalera, bai? Gutxi gora bera, en fin, lurralde antzekoa dira. Hor euki dezakegu eztabaida, hau da, nola hasi independentzia prozesua zazpiak bat edo lehenengo hiru gero lau. Bueno, hori beste gauza bada, baina esan nahi, lurraldeak ematen digu kontainer bat, arazo edo problematizatu behar edo urgentziazko problemak ez diren horiek alde batera usteko, eta esan bezala, amankomunak diren gauza horietan, benga aurrera egiteko, estatu propio adibidez, ez? Jarri ordez denbora guztian, zer da euskal, zer ez da? Hau egongo da, hau ez da egongo, bueno, ez dakigu zer egongo dan eta zer ez, ez? Hori konfrontazioaren bidez egingo dugu. Otargatik hori ezin dugu aurre ikusi, ze konfrontazio ardatzak jartzen diren enean, orduan ikusiko dugu nolakoa izango den gure gizarte herrigintza edo estatu gintza hori. Beraz, ukuste duzu euskalduna izango da edo ez da izango, feminista izango da edo ez da izango, eta beste zenbait alako ez da izango, bigarren momentu batera kutsi beharreko ez da bai da. Ez paraleloa dira, baina esan daetena da, negoziak eta mai batean, askotan esan dugun bezala, baldin bada gaude, Urkullu, ez dakize, Bildu, esan daet, horretzea jarriko euskalduna bai ez, feminismoa bai ez, baizik eta noiz, nola ingo dugu negoziak eta Espainiarekin, deuda nola ingo dugu, esan daet, beste gauza batzu dira. Eski, prozesu independentista batean, mai gainean jartzen diren gauza dira, aman komunean dauzkagun gauzak beste guztiak, zuk, zure egunerokoan, konfrontazioaren bidez egiten dituzunak, artikuluak idazten odan adalakoa, osea, ez zea gelditzen beste borroka hori egiteko, euskararekin berdina gertatzen da, ez dezu duzten euskararen borroka euskal estatu bat egiteko, feminismoarekin ez, ara, ez zea jungo mai guztietara, negoziak eta mai guztietara, zure urgentziekin, zorduan ez dago herririk egiteko modurik, eta herriaren independentzia nahi dugu, ez nire kuadriarena, ez, zentzu horretan. Bai, nik ere, zehaztasunen, jo, Jesus, astune dago, zehaztasunen batzuk adieraztearen. Egia da, Ainhoa, nire bat nator zurekin, baina behar bada, esan dozunean ukazioaren eraginez edo identitarioa izan dela historian zehar, lehengo historian zehar abertzaletasuna, eta orain balio duena konsumitzea da, esan dozu, zerbitzuak eukitea eta bar. Baliteke, eta izango da horrela, baina beste alde batetik pentsatzen hasten bazara, hori horrela balitz, eta ekonomia balitz bakarrik euskal gizartean dagoen ardatza, hori horrela balitz, hauteskundeak izan dituzten emaitzak beste batzuk izango ziren, orain, oita zeian, edo, ez dakiz egunetan izan diren hauteskundena, ez da? Hori horrela balitz, errezen aberazteko aukerak ematen dituztenak, izango lituzketa hemen botu gehiago, eta ez da horrela izan, baturak egiten azten bagara, beste motu batakoak izan da, hori alde batetik. Bigarrenetik, nik hobeto bizitzeko esan dut, harin erantzutearen, niretzako ni ezinaz ondo bizi euskararik ezpadaukat, euskal kulturarik ezpadaukat, horretxegatik gero azaldu dut hobeto bizitzea niretzako zer izango litzateken. Politikan parte hartzea, eskubide identitarioak edo doitu daitekezenak euskal herrian erkidego moduan ditugun oinarrizko eskubide identitarioak eukitea eskura, eta baita ere bestelakoak deitzen diren edo gizarte eskubideak.
Dana dela, nazio eraikuntzaren edukiaz, zera, Jule, nire ustez, nazio eraikuntza deitzen dugun hori da independentzia lortzeko tresna oso garrantzizko bat. Nik horrela ulertzen dut, nazio gintza. Zergatik, uste dudalako independentzia lortzeko ere, ukatzeko ere, oinarria izan berko litzatekeela demokrazia. Hau da, jenteari galdetu, ia zer nahi duen. Eta ni nola nahi dudan, jentea, ni nahi dudana nahi izatea, hori lortzeko aldi berean joan behar dugu nazio gintza egiten, eta horretxegatik baita ere bereizten dituen politika gintza eta gizarte gintza. Nik uste nazio gintza egitea dela herri honetan hainbat eta hainbat erakunde herri ekimeneko sortu izanarena nazio gintza da. Eta nazio gintza horretan nik uste dugun behar dugula indartzen, independentziarako bidean herri honetan koherentzia edo behintzat indarra batzen. Ze bestela, nazio eraikuntza espadogu lantzen, arriskua da, independentista garen ontzako, arriskua izan daiteke, etortzen dela unea erabakitzeko, eta erabaki horrek aurka egiten digula alde egin beharrean. Guk nahi izan dugunaren aurka esan nahi dut, ezta? Eta zuk nola proposatuko zenduke kudeatzea estatua lortzeko edo independentismo horretan bai, gehiengoak bai. Lortzeko eta gehiengoak osatzeko eremu edo? Bai, nik uste gure artean dauden adostasun implizitoak, eta lehen ere uste dute komentatzen nuela hori, esplizitatzea. Guk momentu honetan, eta ikastola jarriko ditut, ezagutzen ditu delako, eta zuetako asko, ere segura asko ezagutzen ditu delako, ez da? Inok ez dio ukatuko ikastolei, bai antzineko ikastolei eta bai oraingo ikastolei, identitatea, euskal identitatea, defenditzen, ez dut esaten bakarrak direnik, baina euskal identitatearekin lotzen ditugu. Baina aldi berean lotzen ditugu, edo guraso askok lotzen dituzte, eta orain euskal eskola publikoa, bai, baina bereak, bere historia dauka ikastolen mugimenduak, lotzen ditu eta euskara irakaskuntzan sartzea lotzen ditu prestigioarekin. Hau da, kalitatezko hezkuntza eginda ikastoletan oso urte sailetan, eta ostera, ez dio ukorik egin ikastolen mugimenduak bere izaera, euskal izaerari. Horrela zer lortzen duzu, batetik, zeure burua indartzea, eta bestetik, hombre, inbidia purba sortzea, ezta? Estos, ke bien lo hacen, neu behorrasenoa umeak eroatea, hori asko gertatura gure herriat. Esan nahi dut, edo kooperatibak direla, edo sindikalismoa dela, gure herrian badaude adostasun implizituak, esplizitatu ez ditugunak, eta ostera kalterako dago, abertzaleak ez direnak, abertzaletasunaren topiko guztiak errepikatuz, guzurrak eta egiak, baina guzurrak asko, ze topikoetan beti goten da fondo bat gezurrezkoa eta hori txarragoa da gezurre borobila baino, euskal abertzale ez direnak egiten dituztela adierazpen oso topikoak abertzaleekiko, biajatzera jun behar dute, jebo batzu dira, ez dakiz zer, eta abertzaleok behar bada ez dugula egiten edo ez dugula nahikoa egin mundu guztiak ulertzeko geure onuraren diskursorik. Baina hori da estaturik ez daukagulako, ze estatua duten nazioek ez dute egin behar, sanait, ez daukagulako erramentarik hori nora aurre egiteko, hau da gure diskurtsoak esango genuke, hori amankomuna direnean hori zabaltzeko, baina hori estatu arazoa da, oza, botere arazoa da, daukagula botererik bestek duten botere aina, hau da, estatu bat dutenen naziora ikuntza egiteko. Adibidetxo ahartzea remakarrik esan nahi nuen horrekin, adostasun oinarrizkoa taudela, a ber, arazo guztiekin, kooperatibismoa da euskal kulturan txertatuta daukagun kontu bat eta iniziatiba horren aurka kontzeptualki besta inora gertu. Euskal hezkuntza sistema, bartila, gutaukagu, eskola publikoaren lege bat, seguru asko, zarkituta gaungo dana ez dakiz zer badaki guantos, baina hor dago, balekoa da, eta ostera Espainian, zazpilege atera dira, eta inor ez dago konforme. Horrelako adostasun oinarrizkoak, eta esplizitatuta ez daudenak, esan nahi dundik, ze, esplizitatzen azten garenean, seguru gero agertzen direla, epe laburrego diferentzia. Edo zen kasutan, nola egingo dugu estatu bat, baldin bada galdera, nola egingo dugu estatu bat? Hau da, ze hauek izan daitezke eredu batzuk, pentsatzeko, estatu bat egiten baldin badugu, hobeto biziko garela ikuspuntu ezberdinetatik eta besteak beste esan dugu, prozesu hau guztia, hobeto bizitzeko nahi genuela eta hobeto bizitzeko definitu duzue batzuk eta besteak. Baina nola egingo dugu ba, estaturako? Bai, beste zerbait erantzen nahi zen duela uste, edo zein? Ez, edo, super askar, eta gero bukaeran erantzungo dut, ezke uste dut ezagidala ulertu gauza batzuk, osea,
Aher, nik ukazioarena eta nik esaten dudana da, orain arte aberriareri lotura sortu duten gaiak balioak entzen ari direna. Nik ez dut esaten ekonomia ez dela identitarioa, justo kontrakoa esan nahi nuen, baina guri aberriari lotu digu askok hizkuntzak eta horrelakoak eta esaten dut orain eta abertzaletasuna izan da independentismora iristeko bidea. Orain esaten ari garena da independentismora abertzaletasunatik baino beste eremu batzuetatik iritsi behar dela jendea eta hor hartzen du logika guztia estatungintza. Bai, osea, zertara iristen zara estatu batera, segurazki zure premia ekonomikoak asetzeko, botere harremanak aldatzeko, estatuak bestelako aukerak ematen dizulako. Baina esan nahi nuena da, lotura hori, lotura abertzaletasuna zabaltzeko eta birproduzitzeko gaur arteko loturak momentu honetan zailagoak dira abertzaletasunari etorkizun bat egitea. Dena dela, eta... Ba, esaten dugu oinarrizko adostasun batzu daudela, baina azken urteetan ez die gehiegi ikusi, eh? Orduan hori da ez da azalarazten, baina esto zer behar da estatu bat edukitzeko, ba nere ustez desde luego borondatea eta ambizioa. Eta nik uste dut hori Euskal Herriari falta saiola. Eta esaten dut independentista bezala, eta esaten dut egunero Euskal Estatu baten aldeko borroka egiten duen pertsona bat bezala. Borondatea, nik ikusten dut zer erantzun eman saion krisiari. Bai? Eta horrez dut ikusten krisiaren aurrean estatu bat bezala jokatu dugunik, edo estatu bat etorkizunean edukitzeko helburuarekin jokatu dugunik. Krisiaren aurrean lehenengo gauza, lehenengo orain ekonomia eta gero politika. Krisiaren aurrean hartu ziren erabaki gehienak politikoak zirenean. Prozesu krisiaren aurrean lehenengo gauza erabaki behar duzuna da nork kudeatuko du. Zeintzuk izango dira babestuko dituen interesak? Zer da krisi horretan borrokatuko duena edo blindatu egingo duena? Baina badago, galdera are eta garrantzitsuko bat. Eta da, zein da krisi honetan helburua? Eta Euskal Herriak inorrek zuen esan edo bederen ekimen politikoan, oza, gure helburua izan behar du, estatu egiturak sortzea, krisi berri bat etortzen denean, berriro ere egoera eta baldintza hauetan harrapatu ez gaitzan. Hori ez da helburua izan. Beraz, eta ez da helburua izan, borondatea falta izan delako helburua hor kokatzeko. Gero beste gauza bat izango litzateke, bai, gestioak jarraituko duela kontraesanak edukitzen. Bigarrena, ambizioa, nik benetan uste dut, osea, batzuetan, ezaigula sinisten independentistoi, pues, kokildua bezala esaten degulako estatu bat sortzera goazela, ba, benetan askotan sinistu digutelako ez gaudela fase horretan. Edo gu geu. Eta bagaude fase horretan. Estatu baten aldeko apustu estrategikoa egitea, esken noiz gaur baina arrazoi gehiago. Arrazoiak baino ambizio hori eta gehiengoak kudeatzeko moduan eta gehiengoak... Horregatik esaten dut, ez dudala ikusten, baina bai daude arrazoiak, bai daude premiak, eta nik uste dut bagaudela baldintzetan. Eta uste dut bi gauza horiek, orain inoiz baina gehiago igandea eta gero ikusi beharko... ikusi beharko liratezkela. Beraz, epe bat jarrita, zuk uste dezu premiaz egin beharrekoa dela. Bai, hori gero nire bukarako bi minutuetarako bugatu dut, nik pazientziarena ez dute ulertzen, herriari begiratzen bazaio, benetan ez dute ulertzen, pazientzia eduki daiteke bide bat egiteko, baina ez bide bat hartzeko. Osa, bide bat egiteko, bai. Baina bide bat hartzeko eta gaur Euskal Herrian nagusitu diren joera politiko, ekonomiko, sozialen aurrean joera aldaketa bat bideratzeko, hori ez da pazientzi kontu bat. Hori lehenbailen egin behar da, nire ustez, bagoazelako malda beran. Dena dela, Juleke estatu bat behar dugu, bai baina ez daukagu orduna bertzaletasuna zerk egituratuko du nire ustez mugimendu independentista berri batek. Berria izan behar du osaketan, ezin da bakarrekan abertzale eta osatu, berria izan behar du osatzeko prozesuan, bai, osea, mugimendu independentista nola osatzen da. Ba, nire ustez adibidez, erabakiz, estatu batek ze subjeto behar dituen. Estatu bat osatzeko emakumeak behar ditugu, ba, mugimendu independentista, feminismoa egon beharko da. Langileak behar ditugu, ba, sindikalismoa egon beharko da. Akademia behar dugu, ba, unibertsitatea egon beharko da. Bai, mugimendu, osea, zeintzu izango dira Euskal Estatuan interlokuzioak, ez? Eta gero, prozesu bat izango denean, ba, jungo gara batzen.
Baina zu hasiera batean bai esan behar duzu ze sujeto aitortzen dituzun, eta uste horrekin bi gauza egiten dituzula. Bata, zure eskaintza zabaldu, zure mugimendutu horretara erakartzeko zubiak eraiki, baina bestea, ze estatu ereduz hitz egiten ari zaren hasieratikan finkatu. Ez talako berdina mugimendu feminista aitortuko duen, edo emakumeak egon behar direla esango duen mugimendu independentista bat bere horretan. Bigarren aduritza zaizu zuzendaritza konpartitu bat badago, oinarrizko adostasunak badaude, efektibamente, ba, egon beharko ginateke guztion artean ze bide egin behar dugun erabakitzen. Eta bagabiltza estatu batera eramango gaituen bidea egin behar dugun fase honetan, fase hori nork lideratuko duen eta fase horretan gehiengoa nork edukiko duen lehiatzen. Eta horretan daramagu sindikalismoan eta baitaremu politikoan, bost urte, eta hori neri begira, esaten diot. Bide proposamen bat, eta bestea prozesua martxan jartzeko tresnak eta ekimena. Bai, Jule eta Josune, kontuan izan, ia ordu bete dara magula, beste 10 minutu egingo ditugu, 15, eta gero mentzaudeten nahi hitza emango dizuegu. Itxoin, esan nahi, ez dakit galdera aldatu nahi zenun, edo ez? Segituko, bale. Eskin nahi nion, hori, beste gauza bat esan, berak esan du bainoak, borondatea eta ambizioa, eta hor nahiko nuke gehitu aserrearena. Nik ikusten dut, arazo, ez dago aserrerik, jendea ez dago aserretuta, ez? Eta klaro, horrelako prozesu independentistak, hasten dira, aserretuta dagoenean jendea, tamen ez gaude aserretutak. Ka, horregatik hor askotan, hitz egiten dugunean mugimendu independentista berri bat edo subjektu independentista unibertsal bati buruz, kontuan izan behar dugu Katalunian subjektu independentista hori bakarrik agertzen dela momentu oso zehatzetan, osea, manifestazio handi baten edo bozka egunean, gero hor funtzionatzen duenak eta esan bezala konfrontazio ardatz desberdinak jorratzen dituztenak dira subjektu kolektibo desberdinak. Beren partikulartasunarekin, orduan, ez dindana pentsatu da, sortu behar degula subjektu, osea, entitate moduko bat, dano onzea hartuko duena, ez, osea, kapaz izan behar gehana da, aserreak, aserre desberdinak, aserre ideologiko desberdinak, artikulatuz, momentu batzuk lortu, nun kristalizatuko dan sujetu independentista hori, nun egongo diren abertzaleak, ez abertzaleak, eta dana dalakoa, ez? Eta horrez esan nahi du, horrek esan nahi du, gero egunerokoan, hau da, prozesu horretan, hain zuzen ere, egon behar duena da, sujetu desberdinak, esan bezala, konfrontazio gune desberdinak, feministak, ekologistak, ez dakiz ez, gero bestela, badakiagu tendentzia zein dan, osea, tendentzia da, ez, pitilina, patriarkala, sanaet, ez dalde maituzu gauzak, eta mugak jartzen tendentzia badaki guzein izango dan, unibertsaltasun hori badaki guzein izango dan, bai? Orduan, kao, kontua da, nola egin, esango nuke, partikularitate guzti hoien, guzti hoietatik, elburu amankomun eta orokorra, ez harri, ze orokorra izan behar du elburu amankomuna, eta gero konfrontazioa zehazki nola egin, ez? Konforme nago, gehituko nuke, sujetu independentista iraunkor bat behar duzula estatua egiten, estatua materializatzen nola baita hasteko. Eta hori lortzea dela zaila, eta hori lortzeko aipatzen dudala nik nazio eraikuntza. Zergatik da zaila, ezinbestekoa dozu sujetu independentista iraunkorra gehiengoarekin hornitzea, independiente zarenean nazio berri bat, edo estatu berri bat, markatu, egiteko, egonkortasun minimo bat behar dozulako dituzun proportzioetan, eta hori espadaukazu, atzera eta horrela ebiliko zara, eta azkenean jente guzti aspertu ingo da. Kontua da, eta niretzak hor dago giltzarria, nola lortu sujetu independentista iraunkorrori. Bakarrik aserrean dagozenekin, ambizioa bilatzea, ez dago ambizio horrek gino hainoa, eta ni konforme nago, baina ambizioa bilatzen dozu zeintzuk argumenturekin. Ze batzuk, eta hori, historian zehar ikusi liteke, independentista movimentu batzik galikatu dira, langileen esklabutzaren kontra joan direlako. Beste batzuk, euren ukazinoa izan dutelako, euren kulturan. Beste batzuk, ikusten dutelako, indar gehiago izango dutela, indar ekonomiko gehiago izango dutela, independente badira, ez badira baino. Asuntoa da, borondate desberdin guzti horiek elkartzea edo batzea modu iraunkorrean. Nik uste dut klabea hori dela, sortu daiteken edo sortzen dugun estatu horrek eusteko.
datorkionan. Hor, seguro ez du izango adiskidetsua. Baukagula, bueno, baza bat esan behar nuen, eta da, Espainiar tragedia, Espainia oso irankorra da, eta bere tragedia ere, beraz. Sartzen baldin badigo diskurtsoan, bizigaren estatuan momentu honetan tragedia bat dela, pintzelada gehiago eman gabe, hori oso sinismen iraunkorra izan daiteke, ze Espainiak momentu oro erakusten digu, en fin, zaila izango dela, bai, hori hobetzea, ez? Orduan, ados nago iraunkortasun horrekin, kontua nola egin iraunkortasun hori hau da, ez egitea, ertxia, ez baizik eta... Ez, noski, baina nahikoa, izan daiteela nahikoa. Aina. Nik uste dut, iraunkortasuna ematen dudana da, estatu itunak egitea. Eta guri inork ez digu zerretik inork ukatu behar estatu itunak egitea. Guk itunak egiten badugu eta estatu izaera ematen badiogu, esan nahi du, gobernatzen dula ere, itun hori errespetatuko duela eta garatu egingo dula. Beste gauza da, pues batek esango duela, garapena leku batean dagoela eta beste batek beste batean dagoela. Baina esaten digunean oinarrizko adostasunak. Benetan herri honetan ados gaude estatu bat izateko, eta Euskal Herriak bizirauteko lan harremanetarako euskal esparru bat behar dugula. Horrela egiten badugu, bai, baina azten garenean egiten, ez gaude ados, bestela. Ez. Kapaz izan garela, implizituan diren adostasun batzuk. Bai, ez, baina ni ari naiz, estatu itun horien egoeraz hitz egiten. Osa, nire ustez, iraunkorra hor dagoelako, estatu itun batzuk, nire ustez, behar dira. Behar da komunikabide sare edo komunikabide esto publiko bat, ba, egin dezagun estatu itun bat EITB-ren inguruan, baina ezin da gertatu zuzendaritza berritzen den inguru, osea, bai, gobernu aldatzen den bakoitzen, hemen hankaz gora jartzen dugu unibertsitatea, jartzen dugu EITB, jartzen dugu, bai, gobernuen araberari gara. Beraz, zentzu horretan espainolizatu egin ditugu gure moduak ere garai batean adibidez ikastolekin edo kooperatibekin gertatu ez bezala mantendu ditugu. Nik uste dut utzi diogula gure bide propioa egitera, egiteari aspaldian, eta hori da globalizazioa, hori da, nire ustez, hori da, ekonomia globalizatuan pues, nagusitu den, joer eta... Edo zen kasutan, ekonomia globalizatuan nagusituko zena da, baina Europako estatu ezberdinei begiratzen baldin badiegu, Espainiako eredua ez da guztietan errepikatzen. Badute adibidez hezkuntza lege bat iraunkorra dena eta legealdi gobernu estatu espainolean badago hezkuntza estatu ditun bat. Ez ba horregatik diot espainolizatzearena globalizatzea baino. Claro, eske hori da nik uste dut azken urteetako tragedietako bat. Zenbat eta gehiago erakutsi Espainiako egoerak noruntza begiratu behar diogun kontrako joera egiten ari garela, eta espainolizat, nere ustez, joera politikoa espainolizatzearena da involuzio batean gaudelako, eta estatuak erabaki du, konstituzioak ematen dizkion, estatuak ez gobernua bakatu, gobernuak erabaki du, konstituzioak ematen dizkion, hasieratik ematen dizkion, bai, oinarrizko legea, erabiltzea, zentralizatzeko estatua krisi honen baitan, estatuak erabaki du, involuzio demokratiko bat inposatzea, estatuak erabaki du, behar ditula lurralde osoko baliabide ekonomikoak estatuaren zerbitzura jartzeko, eta horrek zentralizazio eta uniformizazio bat eskatzen du, ez? Eta gu horren aurrean, nere ustez, ez dugu behar bezala goruntza begiratu, Europara begiratu, eta gure bidea egiten jaki bestean beste, estatu itun bat izan zitekeen, krisi honen aurrean zer egingo dugu. Bide propio bat, bale, hasi gaitezen, elkar joka bide propio horren ezaugarrietaz, edukietaz, bide propio hori nola egingo dan. Baina ez dugu erabaki, bide propioa egitea. Ez dugu erabaki. Baina ez dago ongizatearen inguruko, ongizate sistemaren edo regimenaren inguruko adostasunik sikiera. Eta hori zangoetzateke lehen kontua, adibidez krisitik nola atera, ez? Nanik hor uste dut, orain dela urte batzuk, bai ikusten dituen puntu gehiago eman komunean, bai ezkerrean da, bai, bueno, eskunman, eta orain adibidez askoz ere gutxiago ikusten dituz. Orduan, zantzu horretan, bai uste dut, espainolizazio horrek oroar, denei eragiten diguna, gehiago sartuko digula zuloan, ez? Atera ordez. Eta horregatik, zen denun, ikuste dut hor ardatzak eta kontzeptuak aldatu behar direla, eta batez ere, Espainiar tragediarenan insistitu, hau da, sartuta gaude zulo beltz batean. Eta hori ez da aldatuko, eta orduan horregatik hori aldatuko ez denez, ez? Hori badakigu zegertatuko gan hemendik bat, bi, hiru urtetara, horrekin jokatu beharko litzatekeela esan moduan Ainhoak, ez? Estatu itunen bidez. Edo zein kasutan zuk Espainiako gorteetako hauteskundeak aztertuta, lehen esan didazu, nahiko oposizioa dela.
Bai, ni pozinagoz, hau da, askotan, jende asko keuki dugu zentzazioa, Espainiarekin ezin dela ezerregin, ez? Eta hauteskunde hauek zegartzen dute mai gainean, Espainiarekin ezin dela ezerregin. Eta orduan, zergatik ez dira pozik egon, hau da, geroz eta jende gehiago ikusten du Espainiarekin ezin dela ezerregin. Zer gertatu izan balitz, ez hori bakarrik, gero ere daude noski, ez dago Podemosekoa, baina zenaet, hor ere gauza, hau da, analisi politiko, independentziaren helburua lortzeko, pozgarria direnak, adibidez, Espainiar nazionalista Podemos dena eta noski beste nazionalismo mota badana, diskurtsori gabe ere gelditu delako bai Katalunian, bai Euskal Herrian eta bai Espainiako beste hainbat lekutan, ez ia ezin duen ziditu ez referendum maiteko, ez erabakitzeko eskubidea sartzeko, ez sozialki bere neurriak sartzeko, ez eta horren gelditu da baza gabe. Zentzu horretan pozgarria da bai hori ondo erabiltzen baldin badegu, hau da, ikustarazteko berez ezin dela ezer egin, ateratzen ez baldin bagera. Zentzu horretan hauteskundeak emaitza onak, zer da Espainiaren soziologia uzten du berriz ere mai gainean eta da erdia eskumakoa dela eta berdin du zer gertatzen den. Eskuma bozkatzen jarraituko dute. Eta honek eramatza epeak jartzearena eta zuk esan duzu pazientziarik ez dezula inoa eta azkeneko 2 minutuak hortan emango zenitula, zerbait aurreratu diguzu, baina pixkanaka amaitzera egingo dugu zuek ere galderak egiteko. Bai, ni ados nago, nire ustez guk behar deguna, independentista bezala esatez, guk behar deguna da, nola gure bide propioa egingo dugu diseinu bat. Alde egiteko, estatu bat eraikitzen azteko diseinu bat. Eta hor badago eztabaida bat, eta da bilaterala edo unilaterala izango den bidea. Hau da, adostua izango den edo gure kabuz egingo dugun bide bat izango den. Nire ustez igandean, hemen, EAen bereziki bilateralidadeak. Nire ustez ez datuek erakusten dute bilateralidadeak irabazi zuen, bilateralidadea unionismo demokratiko berri batek proposatuta, Podemos, edo bilateralidadea PNV-ek proposatuta, baina bilateralidadeak irabazi zuen. Eta zentzu horretan esatezu, jendeak bilateralidadea eskatzen badu gu jakinda ere horrek ez duela ematen, guazen esesko hori jasotzera gero berriro bueltatu eta baiesko bat eraikitzeko. Nik esaten dudana da, haizu, emaitzak ez aldire bere horretan eseskoa. Peperen gobernu bat egongo da. Emaitza hauek dira eseskoa, ba eseskoa badira, hasi gaitezen baiesko hori eraikitzen. Eta nik esan, orduan, pazientzi gutxi nila hori egiteko. Egin behar bada eseskoa berri bat jasoko duen Ibarretxe planaren bigarren edizio bat, egin dezagun, baina lagurtxu. Lagurtxu, ez gaitezen egon, lagurte eseskoa bat jasoa. Ez egiten esaten dut, guk ikusten ari gara, hemen bakoitzak beretik ikusten du. Eta tragedia espainola hitz egiten dugu, eta ados, baina hemen tragedia soziala, eta ze gertatzen ari den, ikusita datuetan ez da gelditzen ari. Ez da gelditzen ari. Eta pentsatzen dugu, askunde fase batean gaudela, gauza batzuk atzean utzi ditugula. Baina BBV-aren informeak esaten du, industria berritu egin behar darez, eta horrela da. Eta teknologia erabili behar denez, eta hori egotu behar denez, 20.000 lanpostu zuntzituko direla datozen 4-5 urteetan. Osea, horreri aurre egin behar zaio, ez daukagu denborarik. Ezin duzu esan horreri aurre egingo diozula, nik ez dakit noiz ez. Orduan, pazientziak bideak egiteko bai, baina autuak egiteko egoera horrelakoa denik, konella gutxi. Dizune. Bueno, ados egon niteke inoa, zuk esaten duzunarekin, bidea egin behar dugu, sindikatu abertzaleak ados jarri daitezen oinarrizko bidea egiteko pausuetan, eta baita ere alderdi abertzaleak politikaz bagabiltzen bintzat jarri daitezen ados, ez zerumuga azkenengo ez dakizelako gauzan, baizik eta, datozen urteetan urterik urte zer pausu emongo dugu soberania irabazten joateko, eta nola ebaluatuko dugu emon ditugun pausu horiek. Eta nik uste dut hori egin behar dugula gizarte gintzan, aztu bari nik garrantzi handia baten diot euskal gizarteari, herri movimentua esan dozunazuk, eta bai sindikal gintzan eta bai politika gintzan. Bai, Jule. Zerbait esan behar izteko? Esan bezala hori konfrontazio ardatzak zehaztu behar ditugula, eta konfrontaziorik gabe maila guztietan ez dagoela prozesua egiterik. Tira, ordu bete eman dugu guk, eta pentsatzen dut zuek ere izango duzuela galderarik Ainhoari, Josuneri eta Juleri egiteko, beraz zuen txanda, mikrofonoa pasako dizuete, oker ez banago ongi entzun ahal izateko, eh?
Diete, orain egun batzuk galdera bat egin nion Txiki Muñozeri, eta berdina egingo dizu zuri, oza, laberi. Lizarra Garazi eta gero, nun sartu zeate. Nik uste duzik, bai, ez dakite Txiki zer erantzun duen, hasi que, bai, ez diazo esango, beraz, lezo. Nik uste dut bakoitzak bere ikasgaiak atera zituela Lizarra Garazitik, elakatera zuen bat, eta begira, provokatzen badi da zue, nire ustez arrazoi puntu handi batekin, izan zala berriro ez. Berriro ez, eta urrengo akordioa, urrengo sindikalismoa bertzalearen urrengo estrategia bateratua, izango da, beste egoera batean, eta sakoneko eta funtsezko gaiak adosten ditugulako. Hori izan zan, aventura las justas, esaten den moduan. Uste dut, zentzu horretan, eta horreri arrazoia ematen diot, ez dudan arrazoia ematen da dena goiti bera kontrolatuta egongo den egoera batean esango den nik zer egiten duen, egoera hori ez talako existitzen. Osa, esaten didazunean, nola lortuko dugun ara iristen zarenean, batuko nahi zurekin, ja, baina eske batuketa behar dugu ara iristeko. Osa, ara iristen garenean, pues bai, no? Osa, Euskal Herri soberan horrekin zer egingo duzuen esaten didazunean, sartuko naiz ni horretan, ja, baina buru jabetzaia lortu bat dugu, nik ez dut akordio soberanista bat zurekin behar dut akordioa ibilbide soberanista hori egiteko. Kasu horretan. Gauza pilo gertatu dire orduzkeroztikan. Gu momentu honetan nun gaude sartua, lehenengo gure krisi partikularra egiten. Erabaki delako sindikatuak ez daukagula etorkizunikan, ez bada sistema honen gaurko fasean guri dagokiguna edo egotzen nahi diguna egiten dugula. Esan nahi dut, guri ematen diguten papera, edo eman nahi diguten papera, da ongizate estatua, deus estatu egin behar da, eta deus estatu hori gestionatu zazue. Eta guk ez dugu horretan parte hartu nahi. Eta hortik ankanpo, travesia por el desierto. Travesia por el desierto horretan, sindikalismo krisiarekin, langileen aurrean, bereziki, etorkizuna, bilatu behar dugu sindikalismo berri batean. Eta horretan ari gara, gure etxeko lanak egiten. Orain, karo, zure etxeko lan, atxiborari begira egiten badiozu, egiten, Euskal Herria dagoen bezala, eta zure atxiborari begiratzen, hortxe dago nere ustez arazoa. Bigarrena, zergatikan ez gara ari egiten modu adostu batean. Ba, desberdin ikusten degulako azken bost urteetan gertatu dena. Eta egontzan desberdintasun bat oso funtsezkoa. Eta da, mapa instituzional aldatu zenean, mapa instituzional horren berri horren aurrean, edo eskintze zituen aukeren aurrean, ela eta lapez ginela dos jarri. Ez maz, kontrako ikuspegiak genituen. Beraz, ari gara bakoitzak bere bidea egiten. Mapa egoera berria ez dugu aztertu berdin. Nun egon behar dugu, ba, desde logo, akordioa bertzale batekin buru jaitza prozesu horren diseinuan. Nere iritziz, eta helburu batekin, datorren urtean kongresuak daude, kongresu horietara elkarlanean iritsi behar gara. Bestela bost urtetarako erabakiak hartu. Bakoitzak bere bidea egiteko, tragedia bat izango da sindikalismoa. Eta nun zaudete, ze Txiki Muñozi nik ere galdetu izan diot, eta esango dizut zerantzu izan didan. Eta da, bueno, gertu zaudetela, gero eta gertuago zaudetela, baina badirela gauza batzuk zuek aldatu behar dituzuena. Claro, eske da, bai, ez, ni ulertzen dut, eta aukeretako bat, eta benetan guk aztertu egin dugu. Pero claro, nik nereak ere begiratzen ditudanean, esaten dietela, eta azten dire, bai, kea belarrietatik jartzen, eta hela hau da, eta hela bestea da, ja, baina ez dugu guk nahi dugun elarekin akordio bat egingo. Bai, 1000 afiliatu dituen eta bere historia dituen elarekin egin beharko da, eta hela konturatuko da, gauza, konturatu beharko da, oza, ezin duzu, el lab que yo quiero para llegar a un acuerdo. Pues el lab que tú quieres no existe. Tendrás que llegar con lab, oza, barkatu, iritsi beharko zara labekin orduan. Nun dagoen arekin orduan, nun gaude, baina ustez komunikazioa berreskuratu dugu, bata besteari begirako diskurtsoa aldatu egin dugu, zintzoa da aldaketa hori eta biak referentzi berdinarekin lanean ari gara. Kaldera gehiago. Da oso ondo. Bai, beste norbaitek, beste zerbait galdetu nahi die. Bai, ez dakit jakingo duzuen, baina hemen filosofo jendea erabili dugu asko, eta horietako batek paradoxikuki esan zuen ez dugula estaturik behar. Eta ez dakit zergatik gelditzen den orain isilik, hemen baitago. Edu, bai, bai.
Hala, ulertu gendun. Grabatuta dago, ordune, entzungo dugu datorren astean, ez? Vale, entzungo dut, esan nuen hori. Nik esan nuen, estatua, nolabait, defendatu behar dela, ez dala beharrezkoa, oda, ez da ezinbesteko aukera bat, beste aukera batzuk daude, tartean, legitimoak direnak, eta horrezegatik, estatuaren aukera argudiatu eta defendatu behar dela. Nik hori esan nuen. Eta hori zela nire aukera esan nuen. Baten batek galdetu zian, oin pasako dio mikrofono. Baina hor dago maia. Nik nuen galdera. Eta esan zidan, zelan izan zen, baina zuk estatua nahi duzu haren kontra egiteko, eta nik esan nion, baietz, hori nahi nuela. Nik euskal estatu bat nahi dut haren kontra egiteko. Beste modu batera esan da, eta hemen esan da, gainera entzun dut, nik nire ahotza eta nire iritziak entzun ditut hor, alde horretan batez ere. Estatua behar dugu, eta orengo erakundei, nik gaina esan nuen atzo, orengo erakundei estatu deitu behar diegu. Euskal estatuak dira. Euskal estatu gutxienez bi ditugu. Bata Nafarroa Garaian eta beste bat hiru probintzietan. Eta erakunde hoiei exigitu behar diegu estatua izan daitezela. Eta estatu erakundeak izan daitezela eta bere gain eta buru jabe. Exigitu behar diegu. Hori herriaren lana da. Eta estatu horrek erantzun beharko luke. Eta edo estatu hoiek erantzun beharko lukete. Eta holan gure aurrean, hau da, herriaren aurrean legitimatu. Nik horretarako nahi dut estatu bat. Nire interlokutorea izan dadin. Eta neurri batean ere nire burua babesteko. Hori esan nuen. Ezken duk galdera iparkatu. Zerbait, erantzun dizuzu. Bueno, ez dakit beste norbaitek beste zerbait erantzien nahi duen, edo zuek Ainhoa, Josune eta Jule gaurkoa amaitzeko beste zerbait erantzien nahi duzuen, Hasierrek esan dit seietarako amaituta behar genuela, eta hasieran pentsatu dut agian galdera gehiago egongo zela eta denbora eman nahi nuen. Nik, nik oraingo filosofoak hitz egin duena berresteko. Bai, itxen zazu pixka bat hasi. Bai. Bueno, orduan Josunek erantzungo du. Bai, ez, filosofak esan duen ari, orain ez dakit izenik, barkatu. Nire ustez, ni ados nago, eta justo izenekin kontrakoa pasatzen da. Espainiako gobernuari gobernu zentral esaten jako, eta hori euskal medioetan esaten da, gobernu zentrala, zentroa bakotxak erabakitzen duenean zein den, norberetzat, da nire zentroa behintzat ez da Espainiako gobernua. Edo Jaurlaritza esan beharrean, Eusko Jaurlaritza esaten da, eta Madrileko gobernuari gobernua esaten jako bakarrik ez da. Justo iztegiekin eta terminoekin, estatuari buruzko adierazpideak eta irizpideak eta iritziak emon beharrean, justo alderantzizko fenomenua doala gertatzen uste dute jundean azkenengo urtietan. Horixe bakarrik, erantzen nire. Euskal estaturik ez daukagulako. Eta bueno, niretzako ezinbestekoa da euskal esatea Espainiako abertzaleak ere badaudelako eta bada espada argi geratu zedin, baina kontua da zuk gobierno zentral edo euskera esaten dozunean gobernu zentrala esaten ari zara zu esarela zentroa, beste leku baten dagoela zentroa, baina ez tontoste berdina da ni guk erabili duguna. Galfart, badagoelako gizartearen zati bat,
hau igual potetan, baina, bueno, badagoelako gizartearen zati bat abertzaletasunaren balioa daukana eta abertzaletasunaren bidez ulertzen duena, bere burua eta abertzaletasunaren bidez proposatuko duela independentzia. Eta gustatu edo ez, horrekin ere kontatu behar da, beste gauza bada gu ez sartzea diskurtso ondan, edo gu ba, beste nola baiteko diskurtsoak garatzea, bai independentismoa ikutu gabe nazioa, bai feminismoa, bai dana balakoa, ez? Baina jende horrekin kontatu behar dugu, esaten genuen alen, bestela norri den independizatuko da? Zure kuadria eta nire kuadria, esan nahet? Eber, ni adorra, elustan duk esan duan lege, guztiz adorra, baina horren ondoro zuzen da, itzaldi hau gozua, gutxirez, zer duela, ez porra, baina, zekatik gara gara, abertzatzen dut, justu guztu aldean, zer duela, bueno, adorra zuetan, baina, beste aldekin, ez nago adoz, ez da esplizitatu behar, implizitoa da duena, justu guztu aldean, ez gintzen da, esplizitoa da duena, implizito gintzen da. Ez dago esan beharik, ez dago esan beharik nazioa garela, ez dago esan beharik abertzalea garela, ez dago esan beharik euskalduna garela, ez dago esan beharik esan beharik hori. Hauzitan jartzen delako. Hauzitan jartzen delako, zalantzan jartzen delako. Claro. Baina, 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 orduan ematen dugu, orduan gobernu zentrala esatea, ondo da. Ez, ez. Zentrua... Norberak erabakitzen duelako, zein da. Ados, nagoela, Egia da, borroka batean bagaude, oza, gure instituzioen nagusitasuna edo egitea, etxekalteari gara beste bateri ematen, borroka ideologikoa da, guztiz. Borroka ideologikoa. Zergaitik jarri zen langilea abertzaleen batzordea? Abertzale osatuta dagoelako, nire zabantza zergaitik jarri zen dugu horrela hitz egiten. Zer, abertzaleak eta ez abertzaleak gaude, badaude gauza batzuk esaten degula, berriak direla, sujeto anitz bat, baina sindikatuak anitzak direk, kasi-kasi, hasiera dikan, eta abertzaletasunara batu ditugu. A ber, nik botako de beste galdera bat, hau isildu da, momentu bat. Ba, oso ente garria zeo nahi zu. Berri dauk galdera maltzurra da, eta da, nik honen beste bersio bat egingo dut, eta da, estatua, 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 bale. Bale, ados, estatua nahi dugu, estatua lortu dugu dezakegu, ez dezakegu, estatua, estatua, estatua. Ahaztu nazioa, ez da? Estatua. Ze estatu klase nahi dezute, jodezagun hemendik bost, amar, pazientzia asko duten entzat, demagun ama bost urtetarako estatu hori, eta hau galdera maltzurra da, eh? Alaia, nik kontrolatzen maltzurra da. Lortuko dezuten estatu bakarra neoliberala da. Arrazoi batengatik, eta da, Europan bizikera, begiratu Grezia, begiratu Portugal, begiratu Italia, Alemania da gaur egunean, nik exageratua da, baina exagerazionetan, eta ni konsientzia izan da exagerazioa dela, ni hasi egin nahi zezaten, bada ezpadare, agian, badakizue, azken egun urtetan, Europako ordena ez oso egonkorrak, Alemaniak bi aldiz hautsi ditu eta apurtu ditu. Eta horri izen bat eman zaio, ez da da mundu gerra. Ni uste dut, hirugarren aldiz berriro ere Alemania, Europako ordena nahiko desastrosa, baina ordena nonbait bazegoena, eta sozialdemokrazia jotzeko itxura zeukena berriro apurtu du. Ez dut uste orain honetan gerrarik izango danik, gerra zentzu tradizional, moderno, nazionalistan, ez da, ez dut uste jendea tiroak botako dituenik edo hilko denik, baina jendea suizidatu oso gaizki pasa, gozea pasa, Europan, hori nik uste dut gertatuko dela. Eta hori Alemaniak neurre batean troikarekin batera ahalbidetuko du. Hora, nire galdera maltzurra da, nik nahi dut estatua, beraz, hortan ez daukagu berriro. Hori nik ja, inkuso hori bera ere nik ja implizitatu egingo nuke, ez nuke esplizitatuko. Galdera da, nola lortzen da neoliberala ezten izango estatuat. Eta aurreti bot erazatu izuet, nik neukerek ez dakidala. Ba, patriarkala izango ez den estatu bat lortzeko estrategia gutxi gora bera berbera. Ez, orduan zentzu horretan kontua ez da euskal estatua neoliberala eta patriarkala izango dela ze hori aztu egiten dugu. Ez, baizik eta hemendiko gehi urtera Espainiar estatu patriarkal eta neoliberalean jarraitu nahi dugun. Niretzako hori da galdera eta galderak oso garrantzitsua dira. Ze bestela neoliberala izango da bai, seguraski eta FMI-rekin negoziatuko du eta barbaina Espainiak ere. Orduan kontua da nun Espainian edo euskal estatua. Eta alternatibak ere ez dira gehiegi, ez? Baina zentzu horretan estrategialen esan moduan borroka kapitalismoaren aurka edo neoliberalismoaren aurka edo patriarkatuaren aurka egunero egiten da. Nik uste dut geroz eta botere gehiago edukita, nahiz eta gutxi izan,
Ez? Naiz eta gutxi izan, claro, ze estatuak dauka, daukan boterea, baina gehiago izango da Espainian, baina orduan horregatik politika konparatua edo alderatua da niretzako beti gakoa, ez? Politika alderatua, hau da gauza bat ona edo txarra da zerrekin konparatuta. Eta ez ona edo txarra da, ez? Orduan, bueno, politika alderatua. Beste zerbait erantzun daizuek? Bai, bai. Bai, ze nolako estatua, a ber, orain, esto, nolako estatua nahi dugun, ba nik esango nuke estatu burujabe bat. Eta ez da, esto, ikusten badiogu gertatzen ari denari, momentu hontan estatu bat izatea ez dizu ziurtatzen burujabe izatea. Grezia kasu, baina baita estatu espainolari ere, burujabe izatea. Berriro, eta honetan tematu egiten naiz. Nere ustez, pazientzia behar da prozesurako. Ez autua hartzeko. Nire uste, nik ez dut ikusten estatu bat hemendik bost urteetara, ez da gutxiagorika nire. Eta eske, uste, ez daigula interesatzen. A ber, kera esto, eh? Bost urte barru, lortu daitekena, efektibamente, estatu neoliberal bat da. Lortu daitekena, baina eske, nik uste dut, estatu neoliberal bat, ez dugula lortuko, ez daukalako logikarik, zertan aldatzen da estatu neoliberal bat. Osea, zergatikan kapitalak egingo du estatu neoliberal, euskal estatu neoliberal baten alde. Kapitalari ez, gaurko estatusa interesatzen zaionean horren garapena egiten ari denean. Bai, bai, patronalekin diskutitu, haber interesatzen zaion euskal estatuarena. Kapitalaren aldaketa ere, eztabaidatzekoa, eh? Baina, bueno, nik esan nahi dudana da, nire ustez burujabea izango bada estatu bat, geroz eta gehiago eman behar diogu garrantzia prozesuari eta ez bakarrikan helmugari. Esan nahi dut, askotan esan dugu burujabetza gauzak aldatzeko. Eta nire ustez formula da, guazen gauzak aldatzen nospait burujabea izateko. Eta egia da, prozesu horretan aldatu beharko deguna da gure marko juridiko politikoa, marko juridiko politiko de autogobierno pleno estatu bat izango dana. Baina ez badugu errealitate sozioekonomiko aldatzen, beste garapen eredu batekin, ez dara ez gara izango burujabeak. Zergatik zu jarraitzen baduzu, sistema finantziero baten mendepe, zu jarraitzen baduzu, bai. Osea, garapen ereduak menpekotasuna sortzen badu, herri ez da burujabea esango, eukidezak ezu, estatu esan bezala menpeko bat, ez? Orduan, iduritzen zait, prozesuari emabertzaiola, prozesua luzea izango dala, prozesuaren zati bat, estatua, izango dela, baina burujabe izango bada prozesua askoz ere luzea. Da behar bada horretan giltzarria da koiuntura estrategiko bakoitzaren aurrean izatea burujabe moduan jokatzeko nola jokatuko dugu. Naziogintzan irabazte joateko burujabetza bera. Da prozesuari nik alde horretatik ikusten dio tamantaina. Han beste gauze pare bat, nientako abertzalea da, Euskal Herrian abertzaleren alde ibiltzen dana, ala babestuko duena Euskal Herriaren askatasuna lortzen danean. Eta beste, gordun hor, sartzen dira, hor, prozes horretan, historia horretan, sartzen diren. Berdin zait, atzo etorri dira Pakistanetikan, betikoak dira hemengoak. Osa, asuntoa horrela da. Eta beste alde batetik ikusten dut, Euskal Estatu bat lortzeko behar da, eta egin behar da denon tartean, askatasunaren interesatuta gauden tartean, eta prozesu horretan gauden sartutak kontrato sozial motako bat egin. Eta horrekin, eta hori delimitatuko du, estatu hori nola izango den. Neoliberala, gorria beltza, lastak izan. Segun eta zein darra daude barruan, hori izango dute da. Komponente bat, alabeste komponente bat. Kampuan geratzen direneak teorizatzen, ba, bueno, hor geratuko dira teorizatzen, baina azkenean dira egiten ari direnak, horiek erakutsiko dute ze motako etxea egingo dugun. Mota, osea, etxean egite zen, estatu, ze itxura izango dugun estatua. Hor ez daudenak, ba, horiek ez dute zer esan behar, hori pentsatzen denik. Bueno, ba, beste zer erantzin nahi ez badezue, honetan amaituko dugu gaurkoa. Ainhoa Etxeide, Josu Ariztondo eta Julen Goikoetxea, mila esker, eta zuen.